bare arnaz lekuak eskaintzen damena da momento bat paro eitzeko zure egunerokotasunean, eta horretarako daukazu aukera bi, daukazu meditazio saioak, mindfulness ero atención plena, eta hor eitzen doguz arnaz konsiente batzukein, arnaz kompletuak, gero ariketa batzuk, atentzioen ariketak eta meditazioak, mindfulness, bera medita. Eta gero daukagu bai yoga saioak, eta danak guztiak hementxe leku politonetan Lekitzoko portuan. Urte askotan, ibili naiz ofizina baten lanian, eta nebilen urtitan, azkanengoko urtitan, erretiruetara juten, eta nire formazioak eitzen asteburuetan, eta beti jun behar nintzen kanpora meditazio saioak izateko, orduan pentsan eban, eta zerraitzik ez ni neu forma eta Lekitzon hola neuki leku bat batzeko, meditateko eta mindfulness eitzeko eta beste leku bat eukitzeko olako apraposa Lekitzon ez dago olakorik eta horrek bultzatu eustan negozioa martxan ipintzeko, hau proiektua. Oso pozik gauz arreragaz, jente asko etorri da probaten eta beste asko gelitzu indura geuaz, eta badagoz egunero bagauz gehitzen, ze jentia proba nahi dagoen zer da nau mindfulness eta zer da nau meditazioa, eta proba eta gero oso pozik esaten da betanak juten dira zela, eta badara magoia laugarren hilian eta mantentzen doguz izadanak, ze jun dira zena, igual biharra sortu jake edo beste zeo zer, baina oso pozik gauz erantzunagaz, bai. Eskerrik asko. Nik esango neukizio, lehengo, etxeko, igual balorateko hori, igual Lea Artibai Fundazioara juteko lehengo, eta plantea, eta pizkatxu bat balora hori, eta igual gero, berak balora deizen, bizotzak zer esaten deutzon, eta ikusi, pizkatxu bat merkaua zelan dagon, eta azkanian, bizotzak zer esaten dutzona, segurutik ondo egongo da. Eta txartu urteten badau, tranquil, beste gauza bateriekin, da listo, bizitza ez dela amaitzen hor. Lasai hartzeko.